guazen zuzenean konkis gaua ospatzen astera, bai? Eta horregatik lehen da bizi, ekarriko ditugu ona platora, aurreko edizioetako txapeldunak. 7. edizioko irabazlearekin hasi da gure dator Nakor Marquez! 11. edizioko txapelduna, Maixa! Eta iazko irabazlea, 12. edizioko txapelduna, Izeta! Ongi etorri. Hola! Kaixo! Izen bat guapo gaur, ama! Zer modu zarete mutilak, ondo? No. Esan dugu Nakor 7. edizioko txapelduna, 11. Maixa eta 13. Izeta. Aldez aurretik inoiz elkarrekin egonak zarete zuek? Hone biziak zarauztarrak izan da, ez? Baina, zarautz. Horrela, oraintza zaudeten bezala, ez? Ez, irureko etorrekin ez. Ni Nakorrekin zehose nahi beste kontu batzuk grabatzen, baten hola, baina... Gauza erreza da Maixa konkiseko garaile izatea? Erreza ez da. Azkenean, egon bihartzean momentu justu hortan, toki hortan, eguizu pizka suertia, sekure irabazin bizu, eta gauza asko eman biaia, nik uste irabazle izateko. Zergatik da ala ere Izeta, hain arrakastatxua urtez urte konkis? Jendiako ondi, ukitxo jutu nizte egin. Hain arrakastatxua zeatidean, jendiak nik uste Euskal Herrian bada, hola, zea hoi ambizio hori, ez? Probak iteko eta... Ez parte hartzeko bakarrik, ikusteko, etxetik jarraitzeko ere, ze urtez urte hor langa guztiak gainditzen joan da konkis, aurten 14. edizioa esan bezala, eta aurtengoa ere aurreko guztiak bezala, ikaragarri arrakastatxua, ETV-ko saio izarra esango dugu. Guazen konkisen inguruko datu gehiago ezagutzera. 300.000 pertsona baino gehiago egon ziren pantailara itxatxita 14. edizioko finala ikusten. 2012tik final batean lortzen den daturik onena. El Conquistador del Caribe oso arrakastatxua izan da, urtero bezala. 30 parte hartzailek egin zuten motxila Karibera joateko. Baina ez oporretara ez, lehiatzera eta sufritzera baizik. Badaukagu aurtengo edizioko irabazlearen izena, Eider Alonso. Kolombiako Quebrada Valencia ur jauzi ikusgarrian, izugarri borrokatu ondoren, ikurrina altzatzea lortu zuen. Artista! Konkisen historian, 3 emakumek bakarrik irabazi dute. Eiderrekin batera, Lourdesek eta Erkuk, horregatik oihu hau. Saioari esker leku zoragarriak ikusteko aukera izan dugu. Argentinan, Perito Moreno, munduko azken muturreko itxasargia, eta Karibeko oianak eta hondartza izugarriak. Datorren ediziorako prest? Ba adi, izan ere kastinak hastear daude. Gaur esango dizuegu kastinak noiz eta non eta nola egin alditzakezuen. Zenbat ikusle, eta zenbateko arrakasta Nakor, behin konkisen parte hartuta gero, arrak horse egiten du? Hasiera baten ez, ze oso gogorra da, eta handik iritsi eta segituan nik behintzaten uneuki gogoa olako abenturatean sartzeko. Baina denbora aurrera doan ala, ni behintzat bueltatuko nitzake oso gustora olako abenturatera. Gainontzeko edizioak eta ikusi dituzue, jarraitu dituzue? Bai, danak. Saio guztiak ikusi dituzue, zintzo den? Menuokuak eta gerokuak, nik neu bintza danak bai. Zuek 3ak komunean duzuena da, 3 izan zaretela konkistatzaile. 3ak astindu duzue ikurrina. Gogoratuko dugu, bakoitzaren momentu hori. Guazen ikustera. Nakor! ¡Es el nuevo conquistador del mundo! ¡Zorionak! Horixe, komunean duzue, astindu duzuela ikurrina, eta 3ak ere, azte marrua, azte nolako oihua,
ikurriña hartzeko momentu, Maixa, ze pasatzen zaio bati burutik? Hainbeste demoran, anibilita gero, alako batean jazta dena bukatu eta berak irabazi duenen. Bai, ustutxe zea, nik bentsat ustu inditzat. Esforzu, amaierako esforzu hori dana etxezu, ematezu dakasun dana, eta ikurriñek ustezunia zure eskutan dagoela errementa gutxizea, akorratzea dozenakin, ez dozenakin, eta zure etxi igual zure taldian ezegunekin apostatzen, ere kasuan kapitainakin da promotan izuen garai hartan Juanito da korta ere ez, hemen hori ez, lorturet ikurriña ez. Asko ezeguen apostatzen, nik halko noala ikurriña hori hartu, eta akorratzea bai, zure etxi etzegunekin apostatzen ez. Den ateratzen da, amorrua, poza, irudiak ikusten ere oraindik unkitzen zarete, izeta? Pixka bai, Ikusten bakoitzoko gondikan hiliak eta puta hartzea hemen. Bai. Aurtengo edizioa ere esan duzue jarraitu duzuela, ezta? Bai, noski, bai. Bueno, aurtengo edizioko 3 onenak ere, gaur hemen gurekin izango ditugu eta ja gainera sartzeko prest ditugu. 1, 2 eta 3. postuko lehiakideak, gabon berriz ere. Eider, Aiora eta Gotzon. Zuek, Eider, ikusiak zenituzten Izetaren, Maixaren eta Nakorren edizioak? Danak ez. Izetana bai ikusi nun, eta Nakor eta Maixana ez. Nik igual, Izetarena bai, gainontzekoak ez. Eta Gotzon? Bat bez. Ez dut sekula ikusi konkisa. Zurea bai? Sentitzen dut. Bai, nerea bai. Gotzone gaur ez dugu errexagarri behar, A ber, bere ezingo zuen han balimazion, antelexia eukitze zuen. Gero azalduko diogu zubineri. Dana segidan. Vale. Gero, diferidon. Bueltatzerakoan dana segidan. Karo, nik galdetu behar nizuen irukote, hemen daukagun irukotetik zuen ustez konkistatzaile honena norri izan den, baina ez dizuet galdetuko, ze Izetaren bakarrik ikusi duzuen, beraz, elizateke bidezkoa izango. Gero izango dugu, batez ere zuen edizioari, azkeneko honi buruz, bai? Prest balimaz daudete. Venga, Eider, Aiora eta Gotzon, eskerrik asko eta orain txegarte. Konkisten, a ber, eske kejatzen zeate batzutan beroagatik, estetan hotzagatik, estetan eltxoengatik, janari falta daukezuelako, baina gogorrena zer da denetan. Niretzako aspermena eta gozia. Aspermena eta Aspermena. Aspertu intzinen? Zure asko aspertuko zinen. Bai. Baina, zeiten zenun asperten zinenen? Egon, etzan da. Nekin ez zineke aspertuko. Hoi fijo. Bilatuko genuke zeinen zuketa dio. Urena batea, gomarko da. Bai, claro, bai. Ezkenetan marko nuke. Beroa? Bueno, bai, baina euskitan. Krema pixkate eman, jarrita euskila hartu. Eta Nakor, zekao, beste batzuk beste estremoak bizi izan dituzte. Bai, nire kasuan, hotza handia pasa nun, gauak pasatzen ditun -15 gradutan, eta sakuarekin justu. Izarrak ikusten oso polita, baina hotzez pasatzen nun gauak. Hankak izoztuak, bai. Nakorren hartzeko izan zen. Ni akordatzen nahi, uste behin izan dela Kongreseko emisioa moztu gintzan. Gure edizioan egontzan Jesukriston edurtia, kanpamentu pobrian gozenian gure taldia, eta sakaun edur kapa bat oso ondixea gure kanpamentu txiki hortan, eta arrisko ondixea zauan gure txaboli esan goreu bera jausteko. Eta akordatzen nahi, enbiar izan zala emisioa moztu, erabantzi guten refugio batea, 2 gaba pasau gendu refugio hortan esan goreu moztuta, lehiaketa moztu intzan, hori gero finalian azaldu zan dara, eta gero 2 egunea, aldixak bizkate egunea intzoanian, berrez buelta guinean, berrez lehiaketa berrez. Gauza gogorrak eta aipatzerakoan, horixe, eltxoak, moskitoak eta beroa, hotza. A ber, nizun hotza. beharko nuke, nekin etzien aspertuko eta hotzik etzen nueke pasako ni horre onda, benetan, ni launduko nuke pixka bat harinagoa izaten. Zeropetik 15 gradutara egon da ere bai? Bai. Hala ere bai, eta esan dakoa, aspertu ere ez dinateke egingo. Baina inork ez ditu aipatzen harremanak. Okerrena, bizikidetza hori da. harremanak, bai hori da. Lehiakideak, lagunak. Kasuan oso rollo nauki genuen danan artean, eta ez eta aipatuko lako rollo txarriz ez genuen neuki. Zu, Nakor inoiz izendatua izan zara? Duelotarako? Nominatua? Bai, 4 duelo egin ditun nire kasuan. Bai. Eta izendatzerako garaian eta izendapenek eta ez dute... Hombre, hori aurten igual pixkat aldau da dinamika, ez? Aurten direkto sartu zen arpegira, oain artere bai izan da papelian idatzi, kubo gotatzen zenun da pixkat eskutuan, ez? Aurten pixkat rollo igual horren sortu du, bai. Nik uste urtero ere aldau etxebela pixkat. Eak horretzen nahi gure edizioan ere bai, irabazteron taldiak elegitze zoan beko taldian zein ziguan direkto dueloa, ez? Orduan taldeko fuertiena beti zauan kondenauta dueloa jutia. Horregatik guten izan ni. Claro! Horregatik izan nako. Bueno, eta bizikidetza aipatuta hor beste elementu garrantzitsu bat, kapitainena.
Kapitainekin harremana zer moduzkoa izan zen? Nire kasuan, bastante esango dugu gaitz lagaziatela bai Juanitok eta bai Kortak pixkat harreman hori, ez? Nik taldeko gure kideen artean oso harreman hona sakau, gero artean, eta bai probatako momentuan eta bai konbibentzian aparte oso ondo eramaten ginen, baina Juanitok eta Kortak egizu bendik uste edizio pixkat gora beratxua eta bueno, nire nahi pertsona digual pixkat karaterra erakatena eta txoke asko indoan, nire edizioan bai Kortakin eta bai Juanitokin bastante. Izan ziren hor, aldrebeskeria batzuk. Bai, batzuk bai. Kapitaina birata, hori egitea tokatzen zaia, kaso. Gero, bestelako kontuak esaten ere, badakite ordea. Liseta Chapeldún, que sabes lo que me acuerdo mucho de ti y que además hasta me cambió la percepción que tenía un poco y descubrí tu sensibilidad. Y supongo que sabes a qué día te refiero y es el día que todo nuestro equipo decidió marchar y tú llorabas como una magdalena. Pero fue hasta bonito y todos te animamos, te quedaste y ganaste, porque eres un Chapeldún. Gara girua, Castro alden hemen. Aspaldi zaitute ikusi eta ez dakit nun ibiliko zaten. Telebistan da saltzeate, baina baldak ezoteko goi, gero berriz konkistadora juteko nire pixkat komeni zait, pixkat tripa eta titia pixkat geisteko komeni zait jutia eta berriz zuekin gerra pixkat inezan igual flakatuko nintzake. Beste nintzen zen, nakor, olatu ikartzen aldegu, ni treniruak egizten asko hartzen da, abez hausko kostan ondartzan olatu hori ikartzen dezun. Beno, aurrea, ondo segita urrun artea berik usten gehan, Venga, gero arte, esaka da. Korta, nakorrekin izan zen? Bai, niretzako Korta izan zen, aita bezala. Orduan, arraro ite zait, Maixaren kasuan, harreman hona ez eukitzia, baina badakit Juanitoren ondoan egon zala urte hortan, eta egoera desberdina izan zen. Niretzako izan zen aita bezala, asko maiteet Korta. Korta zurekin ere akorratu da? Maixa, zure egon zinen Kortarekin? Nerekin ez da akordau. Ez du akorratu da izan, ez da giz? Nerekin ez da akordau. Baina, lehiaketako rollo txarroiek edo esango dugu alako piki horiek eta gero hortik kanpora ere mantentzen dira, legia hor antzerkirik eta ez dago, Maixa? Ez, nik uste azkenean, erlazio bat alde zure ama pertsona batekin oso hona, beste batzukin esaino hona, eta bueno, nire kasuan Kortakin da Juanitokin, noa lortu harreman hon bat egitzia, ez bertan eta ez gero kanpoan ere. Bakoitzak behan bidia indeu eta nik ez dago beuran kontra izez, suposatze beurak ere nire kontra, eta bueno, bakoitzak behan bidia. Bakoitzak hartu itzala bere olatuak.